Bueno, gaurkoan gurekin Maider Atxukarro dugu, Wow elkarteko arduradun gisa, eta elkarrizketarekin hasteko konta iguzu, Maider, nola sortu zen Wow proiektu aurrera ateratzeko ideia? Bueno, alde batetik esan behar dut ez naizela arduraduna, baizik eta talde bat gara, eta talde hau sortu zen, 2020an sortu genuen, zeren, a principios hasi ginen gizarte zerbitzuetan, Donostian, eta, bikote bat ginen, eta programa sortu genuen, eta hortikan atera genuen, eta atera ginen talde bat izan da. Eta orain ja 4 gaude, Wow taldean, eta programa desberdinak adierazten ditugu eta egiten ditugu, eta Wow ere programa bezala jarraitzen du. Eta psikologa eta terapeuta gisa, zure bizitzan ezakit noiz jabetu zinen benetan, txakurrek nolako balioa duten edo ze puntutaraino lagundu dezaketen? Esango dizut, nire hasiera izan duzan hemen Donostian eta gero Iruñera pasa nintzen, eta Iruñan egin genuna harrera pisuetan lan egitea, eta ja nire txandetan eramaten nuen nire txakurra, eta horregatik hasi nintzen horrelako emaitzak jasotzen eta ikusten, eta zerbait somatu nun, zerbait ezberdina zegoela somatu nun, eta horregatik hasi nintzen pixkat nire txakurrarekin juten txandetara, eta paseo batzuk emateko, eta aurrek ez dakit nola esan, baina erantzun desberdinak esaten zizkidaten, eta hala izan duzan. Hala izan duzan nire esperientzia, eta gero garai horretan ja Virginia neukan laguna, eta Virginiarekin adostuta, eta Virginiarekin lagunduta, aur batzuk ere eraman itun, beraren gana, eta berak esaten zidan, betxo, zure txakurra, trebetasunak ditula, eta ni ez nintzen ausartzen eta ez nintzen erreparatzen, baina gero ikusi nun horrelako gauzak egiten zitula nire txakurrak, eta horrelako etekinak ateratzen genidula. Eta hortikan pasa nintzen Donostira, lan egitera, eta hasi nintzen taldean, familiekin lan egiten, eta nire koordinatzaileari esan nion behin da berriro behitu hau badakat, eta gainera nik frogatuta dakat, zeren kriston emaitzak atera nitu nire garaian, eta hau posible baldin bada, zerbait egitea, txakurrarekin, eta eta 2015an edo, horrelako zerbait probasaten nion, eta, behin da berriro ez. Ez zala garaia, eta nik ulertzen dut hori, baina azkenian esan zidan, horren da unea, orai da momentu horrena, eta sai gina, jarri nintzen berriro Virginiarekin kontaktuan, Virginiarek esan zidan, nirekin ez kontaktu zen, ja Iruñan nago, eta oso komplexua da ni jutia haraino eta hori. Orduan eman zidan Ana Masoliberren kontaktua, Gipuzkoako txakurezitzailerik hoberena zan, eta berarekin hasi ginen dena konpontzen eta moldatzen, eta txakur taldeak hasitzea bera nolabait juntatu zuen, eta gero aurrak ere, aurrak nerabeak etortzen ziren, eta 3 urtean zehar jarri da martxan, eta oso pozik, eta gainera oso konten. Gainera hori, azalduz moduan, 2020 urtean hasi zineten horrela pixkat ofizial gisa, urte komplikatua berez, eta ez dakit gainera, honelako proiektu bat aurrera ateratzeko, are komplikatuagoa izango dela imaginatzen dut, ezta? Bai, guk esaten dugun bezala, somos las kamikazes. Baina, hala da. Alde batetik oso zaila izan da, zeren programa guztiak iaia taldeka egiteko zien, baina beste aldetik ere, nola egin dugu atsedenaldi bat edo geldialdi bat, horrek ematen dizu aukera pentsatzeko, dena finkatzeko ondo, dena planifikatzeko ondo, eta, sakontzeko pixkat. Eta, ona izan da.
Eta horretarako esan duzu moduan, txakurreta profesional talde handia behar da atzetikan, ez? Bai, bestela ezingo litzateke hau sortzea eta hau martxan jartzea. Bai, nik aurpegia jartzen dut, baina atzetikan badakat taldea eta talde horrik gabe ezingo nuke ez zer egin. Hori argi eta garbi geratu behar da, zeren, klaro, ni ateratzen naiz, baina ez nago bakarrikan. Eta webgunean ikusi ahal izan dugun moduan, badituzu hainbat proiektu, horietako bat Gelaguao izenekoa da, ez? Zertan datza lehen proiektu hau? Bai, estraeskolarrak dira. Orduan programa aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan barkatu. Lehen hezkuntzan bideratuta dago eta izango litzateke 6 urtetatik 9 urtetara begiratuta eta izango litzateke estraeskolarren bat antzekua aurrak ematen du izena adibidez Saskibaloian eta juten da astean behin edo astean bitan, Gelaguaura ere eman dezake izena. Eta horretan izango litzateke astean behin izatea eta ordubeteko saioak eta landuko dena da nola identifikatu sentimentuak eta gero txakurrak ikusita, nola komunikatzen dien beraien artean eta zen nolako trebetasunak dituzten beraiek eta hortikan eta horrengandik zer ikas dezakegun guk. Eta horretan datza, gutxi gora bera. Eta gustatuko litzaiguke hemen egitea edo ikasten bat animatzen baldin bada edo sortzea. Hurrengo proiektua Urbanguau izenekoa litzateke, ez? Bai, Urbanguau. Oso pozik gaude horrekin gainera. Paskoko astean sortu genuen, lehendabiziko txanda. Agia, hitz egiten ari gara uda honetan zerbait ateratzen dugun, eta izango litzateke hiriko kanpaldiak. Orduan goizez bakarrikan, eta etortzen die aurrak, jokoen bitartez ikusten dugu eta ikasten dugu, nolako zeintzuak erabiltzen dituzten txakurrek, eta guk nola erabiltzen ditugun, eta gero txakurrekin egotea eta ikustea hori ikasi dugun guztia, ez? Bestetik Campinguau izenekoa daukagu ere, ez? Bai, Campinguau da antzekoa, baina Campinguau izango litzateke gaua pasatzeko. Baina orain, pandemian garaian eta hori, geldituta dago, baina, obera baldin baguaz, izango litzateke aukera. Eta Familia Guau izenekoan berriz, familia osoa implikatuko genuke, ez da? Hori da. Familia Guau izango litzateke, edo txakur bat izan da, edo txakurrik gabe. Izan daitezke biak, bi aukera dauzkagu, eta alde batetik agian izan daiteke txakurrak edo zein arazo izan dezakela, edo bestela familian zerbait somatzen dutela, baina ez dute kokatzen zer den, edo guk eramaten dugu txakurra, txakurrek ez baldin badakate, guk eramaten dugu txakurra. Eta txakurraren bidez, ikusten da, nola relazionatzen den txakurrarekin, eta orduan ikusten duzu beto horrela, harreman horretan, zerbait adierazi duzu, orduan, hau agian landuko duzu, edo nahi baldin baduzu, edo ez, aukera, ez, bakarrikan, gero azkenian, erabakia batena da, orduan. Noski, eta ezin dugu elkarrizketa amaitu Voluntaguau aipatu gabe, ez da? Bai, Voluntaguau, beste programa bada, baina beste elkarte ere. Orain, bere izaera badaka, Voluntaguau, eta orain bertan badazkagu bi talde, bat Donostikoa eta bestia Iruñakoa, eta, nerabeek etortzen dira, eta gainera gareseraino juten dira, eta, ekitzen bitartez egiten dute beraien ibilbidea. Bai. Eta ikusi ahal izan dugun moduan, zuen ibilbidea ez da luzeegia, baina ez dakit orain arte, zuen zerbitzuak jaso dituzten pertsonak pozik agertu aldiren. Oso pozik. Aipatu dudan bizala, Donosteko ibilbidea guretzat izan duzan oso interesgarria baita ere baliogarria, zeren, horretan ere ikusten duzu zen nolako emaitzak atera ditzazkezun, eta, oso baliogarri izan duzan. Eta oraintxe bertan Voluntaguaurenak jasotzen ari garen emaitzak oso onak dira.
eta oso pozik daude, eta familia guau ere oso pozik daude, urban guau etortze zireneak oso kontent daude, orduan, bai, martxa polita hartzen ari da, bai. Beraz, esan dezakegu, askotan entzun dugu, ez? Txakurra gizakiaren lagun honena dela eta proiektu hauek hala erakusten dute. Bai, dudarik gabe. Bai, hala da, eta bakarrikan ez da laguna, beste bat da, eta familia beste kide bat da. Horrekin geldituko gara, Maider, mila esker gure kamera aurrean jartzeagatik. Bale, zuei.